Deustuko Unibertsitateak bere egituran herrialdeko erakunde askotan gertatzen den genero profila islatzen da. Gai mailako postu asko gizonezkoek emakumezkoek baino gehiago betetzen dituzte. Hori adierazten du, adibidez, zuzendaritza batzordeak eta gobernu kontseiluak osatutakoa. Bestalde, emakumeek erantzukizun postu asko betetzen dituzte tarteko kudeaketa mailetan. Sailetako buruak, dekanordeak eta bat. Genero alborapena izateko arriskuan gaude etxeko lan akademikoetan. Egungo egoera duela 10 edo 20 urte genuenarekin alderatzen badugu, goi karguetan egoera hobetzen ari da, baina oraindik bide luzea dago egiteko. Berdintasun planak arreta berezia jarri du lidergo ereduari buruzko hausnarketa ekintzak sustatzen, eta horretarako plangintza hau egin du. Prestakuntza eta kontzientziazioa ematea zuzendaritza kontseiluarekin, liderrentzako prestakuntza programan parte hartzea, programa hori Yellow Windowk garatu du Green Rollsen proiektuaren esparruan. Eta lidergoari buruzko webgune espezifikoak diseinatzea eta Deustuko Unibertsitateko senior manageren parte hartzea sustatzea. Gure unibertsitateko emakumeen eta gizonen egoeraren diagnostiko instituzionalari buruzko xehetasun gehiago jakin nahi baduzu, baita berdintasun plan berriaren neurriei eta ekintzei buruzkoak ere gure webgunera sar zaitezke rsu.deusto.es.